Euskaltzaindiak aniztasuna hizkeren berba mintzoak izenburupean argitaratu du mendeurreneko dialektologia biltzarreko materialekin osatu duen argitalpena, liburua. Horko agiri, txosten, ohar eta guztiak bildurik. Bigarren dialektologia biltzar honek aurretiko bat eduki zuen, lehenengo biltzar bat egon zen, orain dela hainbat urte. Eta oraingo honetan ikuspegi berritu batekin bideratu da, ezta? Hain zuzen ere, aniztasuna edo diversitatea edo variabilitatea bezalako hitzak erabili izan dira hizkuntza diferenteetan kongresoaren ardatza adierazteko, eta euskal hitzak ere berba mintzoak, hizkera berba mintzoak horren isla dira, ezta? Dialektologia biltzar honetako gaien liburu honek gauza erakargarri bat dauka. Euskal hizkuntzaren alderdia inguruko hizkuntzetako dialektologia lanekin erkatzen du, ezta? Erkatzen eta beraz bai katalanez, galleguz, gaztelaniaz, Europako erromantze hizkuntzetan, baita ere urrunago joan da Holandako hizkerak eta beste Europako ibilbide batzuk hor adierazten dira. Beraz, ikuspegi gaurkotu bat ematen da dialektologia ikerketei buruz, gaur zertan diren, zertan indar egin behar dan, da aldi berean euskal hizkuntzaren inguruan EHH egitasmoaren emaitzak ere nolabait hor islatzen dira. Herri hizkeren hizkuntza atlasa, EHH laburduraz ezagutzen dena, da Euskaltzaindiak hamarkada luzeetan burutu duen korpus handi bat. Gaur sarean euskaltzaindia.eus dalako horretan kontsultagai dagoena, ezta? Eta horko emaitzak pixka bat aztertu, ebaluatu dira, eta baita, eta oso garrantzitsua da, etorkizunari buruz nola planteatu dialektologiaren ikerketa euskaltzaindiaren eta euskal gizartearen aldetik. Hizkuntzen eta berariaz euskararen aniztasuna ispilutu nahi duen liburu hau, gehi beste hizkuntzetakoena, salgai daukazue, erosgai eta kontsultagai daukazue Euskaltzaindiaren webgunean. Uste dut, ahalegin garrantzitsu bat egin dela, geuk egiten dugun lana, beste lurraldeetan egiten den lanarekin hurbiltzea, elkartzea, eta azken baten nahi duguna da, etorkizunerako urratsak eman. Izan ere, Euskaltzaindiaren zereginetariko bat dalako hildo hau, dialektologiarena, herri hizkerena. Momentu honetan, uste dut, bidegurutze baten gaudela, etorkizun berritu baten amesetan.